Maialen Etxebarria naz, esan dudan moduan pediatriako bigarren mailako mediku egoiliarra, eta hau da Lizarra Agirre, dala pediatriako hospitalizazio solairuko medikuetako bat. Bion artean prestatu dugu sesio hau, dala zinpetzari buruzkoa, eta zinpetza da SARS koronavirusari lotutako sindrome inflamatorio multisistemikoa, pediatrian umeetan ikusi dena. Pandemia honetan zehar agertu den sindrome edo kuadro berri bat, oso klinika anitzekoa, ezberdina eta ikusi da virusari lotuta dagoela, eta erabaki dugu sesio hau honi buruzkoa egitea, interesgarria izan daitekeelako. Hau da sesio honetan jarraituko dudan eskema, lehenik eta behin pandemia honetan pediatrian izan dugun evoluzioa edo historia azalduko dizuet pizka bat, gure egoeran jartzeko, eta ikusteko zein izan da, bizi izan ditugun momentuak. Ondoren, jada zinpetzaren barruan sartuko naiz, eta izango da atal teorikoena, lehenengo klinikari buruz hitz egingo du, gero diagnostikoari buruz, eta bukatzeko tratamentuari buruz. Eta gero azkenengo tartean, gure ospitalean, gure zerbitzuan izan ditugun zinpetz kasuak aurkeztuko ditu. Eta zuen jakiteko, 5 izan dira, 5 horiek aurkeztuko ditu. Orduan, esan bezala, hasieran, sarrera gisa, historia edo pandemia honen evoluzioa zein izan den azalduko dizuet. Zuoko bete ulertzeko egin dudana da denbora lerro bat, eta hemen bertan joango naiz azaltzen momentu guztiak. Dakizun moduan, pandemia 2020 hasieran hasi izan, eta pandemia hasieratik ikusi izan virusarekin infektatutako umeak zeudela. Hala ere oso gutxi ziren, baina hori virusa zegoen da umeetan pandemia hasieran, eta orduan hasi ziren lehenengo ikerketak. Zehazki infektatutako lehenengo umea 10 urteko mutiko bat izan zen, dantzadanez, bere familiak Wuhan hiria bisitatu zuen, da bertan infektatu zen. Hala ere, 2020ko urtarrian genituen edo genikizkien COVID infekzio kasuak pediatrian ikusten duzuenez oso gutxi ziren, oso kasu gutxi informatu zirelako. Otsailean kasu horiek pixkanaka igotzen hasi ziren, baina egia da umeetan ezala ia PCR frogarik egiten, da orduan ez ziren oso datu fidagarriak, ezalako datu askorik jasotzen. Baina ikusi izan kasu gehienak Hubei probintziatik zetozela. Esan bezala, pandemiaren hasiera honetan hasi izan aztertzen COVID infekzioak zer eragin izan zezakeen umeetan. Ikusi izan, hauek dira hasierako artikulu horietako batzuk, eta ondorio nagusienak izan ziren hurrengo hauek. Ikusi izan, COVID infekzioa oso ezoikoa zela umeetan, oso ume gutxi infektatzen zirela, eta gainera horietako gehienak oso klinika arina zeukatela eta oso inespezifikoa. Edozein kuadro viralek sortu dezakeen antzeko klinika. Baina, bazeudela ume batzuk, afektazio larriagoa zutena, eta horietan zentratzen saiatu ziren. Da gero ikusi izan baita, umeen 71% etxean kutsatu zen, etxekoen bitartez. Da izan ziren hilabete horietako lehenengo ondorio garrantzitsuenak. Orduan, 2020ko martxoan, ordurate bizitakoarekin, pediatriako zerbitzua birantolatu zen, eta COVID-aren aurkako lehenengo protokoloa sortu genuen. Baina, protokoloa guztak gaur egun erabiltzen duguna, beraz naiz bertan sartu. 2020ko martxo eta apirila bitartean hasi ziren zinpetz kasu hauek azaltzen. Esan bezala, ordurarte ikusi izan virusak umeetan oso kasu arinak eragiten zituela, baina martxo apirila aldera hasi izan sindrome berri bat azaltzen, eta gero aurrerako ikusi da, gaur egun zinpetz ezagutzen duguna, da horrekin hasi ziren, lehenengo ikerketa. Da, justu momentu horretan, heldu zen gure lehenengo gure ospitalera, gure zinpetz lehenengo kasua. Imaginatzen duzuen moduan, izan zen justo pandemia hasieran, eta eskenekien apenas ez erroneri buruz, eta...
Eta hori, esan bezala, hau da apur bat, hilabete horietan bizi izanaren laburpena antzeko bat, grafikak Londreseko datuak biltzen ditu, baina Europa eta Estatu Batuetan antzerako grafikak bizi izan ziren. Eta momentu horretan, apirila eta martxo eta apirila, pandemiaren lehenengo olatuaren piko maximoan ginden Europan eta Estatu Batuetan, da ikusi izan hori. Ume batzuk hasi zirela sindrome inflamatorio bat azaleratzen, sarritan Kawasaki gaixotasunarekin konfunditzen zena, eta kasu hauek asko egin zuten gora, eta justo pandemiaren hasieran gindenez, hasi ziren aztertzen erlaziorik zegoen virusaren eta kuadro honen artean. Ikusi izan, ume horietan 1,32 PCR positiboa zeukala koronavirusarena, eta 1,87 serologia positiboa. Eta beraz honek, bien arteko erlazioa baieztatu zuen. Esan bezala, grafika honek Londreseko datuak erakusten ditu, urdinez daude markatuta COVID infekzioa zuten umeak, eta gorriz sinpetz kasuak askoz gutxiago direla. Eta horrez gain garrantzitsua da baita ikustea nola kurba biek ez duten bat egiten, eta ikusten da batetik bestera 21 eguneko ezberdintasuna dagoela, da honek erakusten du baita, edo hasi ziren pentsatzen agian kuadro hau ez egoela lotuta justo infekzio akutuarekin, baizik eta virusak aurrerago sor zezaken ondorengo inflamazio batek sortua baizik. Horrekin hasi ziren apur bat fisiopatologia eta ikertu. Horra gertu ziren lehenengo sinpetzari buruzko lehenengo artikuluak, esaten zen, virusari lotutako kuadro bat zela, ez zela infekzio akutuak sortua, baizik eta aurrerago esan bezala reakzio inflamatorioak eragindakoa baizik, eta askotan Kawasaki gaixotasunarekin konfunditzen zela, antzeko klinika ematen zuelako, beste askotan baita abdomen akutuarekin, da klinika oso anitza zen. Bi 2008ko ekainan berriz ere beste protokolo bat egin genuen pediatrian, hau ere ez da gaur egun erabiltzen duguna, beraz ez dut azalduko. Hilabeteak aurrera joan ziren, uda pasatu zen, eta irailaren 2008ko irailan, iritsi zen gure bigarren kasua ospitalean. Baina, justo momentu horretan kontziditu zuen dokumentu baten publikazioarekin, Documento Español de Consenso sobre el Simplex. Dokumentu hau Espainiako Pediatria Erakundeko esperto talde batek sortua dago, eta gaur egun guk erreferente moduan erabiltzen dugun dokumentua da. Bertan azaltzen da oso ondo klinika, diagnostikoa eta baita tratamentua ere, eta hau da gaur egun erabiltzen dugun dokumentua gure pazienteak tratatzen. Hau da dokumentua, eta bibliografian utzi dizuet, ala ere, bigarren atalean, atal teorikoan, maneiluaren edo tratamentuaren zati guzti hori dokumentu honetatik atarata dago, beraz, hemen izango duzu ere ikusten. Dokumentuaren hasieran egiten apur bat laburpen bat, ordurarte Espainian zein izan zen bizitako egoera, da egiten konparaketa bat ume eta nagusi helduen artean, ikusten da nola ingresatuen eta guzin ingresatutakoen eta heriotzen proportzioa umeetan askoz txikiagoa zela helduetan baino. Gero hirugarren kasua iritsi zen abenduan, 2008ko abenduan, da gero 2021 iritsi zen, lehenengo hilabeteetan oso lasai ezkarra egon, infekzio kasuek gora egin dute, baina ez dugu inolako sinpetz kasurik izan, baina egia da abuztuan eta azkena irailan, duela gutxi, beste 2 kasu izan ditugu. Esan bezala, 2021an pasatu dena da, infekzio kasuak, COVID infekzio kasuak asko egin dutela gora umeetan eta nerabeetan, gero egia da, bakuna edo txertaketak frenatu egin duela pizka bat kurba hori, da, horre parte horretatik ondo. Hauek dira, ICSI orrialdetik ateratako datuak, da, erakusten duena da, nola pandemiaren olatu bakoitzean nola evoluzionatu duen
infekzio tasa adin tarte bakoitzean. Ikusten da, nola lehenengo olatuan, umeetan erabetan apenas ez dagoen infekziorik, koronavirusaren gatiko infekziorik, baina gero ja bigarren olatutik aurrera, zizala infekzio tasa igotzen gazteetan eta umeetan, hirugarrenean gehiago, laugarrenean gehiago, eta ja, bosgarrenean batez ere nerabe eta gazteetan asko egin duela gora, eta umeetan ere lehenengo olatuan baino askoz gehiago izan diren. Hala ere, orrialde beretik ateratako taula honetan ikusten da naiz eta infekzio tasa hori asko igo, larritasuna berdin mantendu dela edo agian gutxiago. Ze hospitalizatuak, UCIn ingresatutakoak eta heriotza proportzioa berdina izaten jarraitu du oso txiki. Kasu larri gehien horiek sinpetzari lotutakoak izan dira. Hilabete hauetan, 2021ko hilabete hauetan, saiatu direna da, sinpetzaren inguruan bere klinika hobeto zehazten eta tratamendua hobeto argitzen. Eta hori da guk egin duguna hilabete hauetan, gehiago ikasi, ikusi ze berri eman dituzten sindrome honen inguruan, eta hori dira aurkitutako artikulu garrantzitsuenetako batzuk. Horrekin heltzen gara gaur egunera, hau da orain arte bizi izan duguna eta orain irakatsi nahi dizuet, zertan ikasi duguna hilabete hauetan, da zertan sinpetzari buruz dakiguna. Esan bezala, sinpetza edo koronavirusari lotutako sindrome inflamatorio multisistemikoa buruz hitz egingo dut orain. Lehenengo tamen, fisiopatologiari buruz hitz egingo dut pixka bat, labur-labur. Esan bezala, sinpetza virusarekiko infekzio akutuak baino, ikusita badagoela lotuago ondorengo inflamazio batekin. Eta zergatik gertatzen da hori, badirudi umeetan infekzio akutua ez dela helduetan bezain larria izaten, alde batetik, teoria nagusiena da, ACE2 errezeptore kopurua umeetan askoz txikiagoa delako biriketan. Honek ez duela infekzio akutu hori biriketan horren larria izatea eragiten, eta infekzio hori umeetan ikusi da ez dela larria izaten. Baina, esan bezala, virusak sortzen da eragin, inflamazio bat eta hori zergatik da, virusak antza denez, superantigeno bezala jokatzen du. Superantigeno honek makrofagoak eta T-linfositak aktibatzen ditu, honek aldi berean interleukina eta zitokina kaskada bat edo jauzi bat sortzen du, baita B-zelulak aktibatu eta antigorputzak sortzen dituzte, eta sortzen da erantzun hiperimmune bat, eta honek inflamazio multisistemikoa eragiten dute. Ikusten da moduan, organismoko hainbat sistema ezberdin kaltetzen ditu eta klinika oso anitza izan diteke. Ikusi da baita, genetikoki badagoela arraza beltzarekin eta hispanoarekin erlazio bat, eta antza denez, bi hauetan probatoikoagoa dela. Eta, jada 2008ko maiatzean, lehenengo sinpetz kasuekin, bai OMS-ek, bai CDC-ak eta bai Royal College-ek euren definizioa proposatu zituzten. Gaur egun oraindik ez dago definizio komun bat, baina hirurak oso antzekoak dira. Eta nik munduko osasun erakundearen definizioa aurkeztuko dizuet. Munduko osasun erakundeak diona hau da, sinpetza diagnostikatzeko lehenengo eta behin pazienteak 19 urte baino gutxiago izan behar dituela, eta gero, irizpide kliniko batzuk bete behar dituela. Sukarra izan behar du, gutxienez 3 egunekoa, eta horrez gain, eskuineko taulatik beste 2 edo ezaugarri gehiago. Azal eta mukosetako klinika, hipotentzioa edo soka, bihotzeko alterazioak, koagulopatia bat, edo sintoma gastrointestinal. Hauek betetzen badituzte, horrez gain, analitikan ikusi behar da, markatzaile inflamatorioak igota egon behar direla. Eta gero horrez gain, esan bezala, sindrome hau virusari lotuta dago, beraz, virusaren infekzioaren evidentzi izan behar du. Onartzen da,
bai PCR, bai antigenoa, bai serologia, baina hauen negatibo diren kasuetan eta susmoa altua izaten jarraitzen badu, pazienteak zuzeneko kontakto bat kontatzen badu ere, onartu daiteke irizpide moduan. Hau garrantzitsua da, zergatik PCR, antigeno eta serologia negatibo izatea, baina kontaktu hori existitzea eta horrek balioko du. Gero, gainontzeko diagnostiko guztia, batez ere, sepsia eta beste gainontzeko diagnostiko guztia beti izan behar ditugu buruan, eta horiek baztertu azte ezin dugu guztiz diagnostika. Zein da klinika, zelan heltzen dira ume edo gazte hauek urgentzietara, eguneko egunak sukarra izaten du. Eta gero, pazienteen erdiak baino gehiago, azaletan mukosetako klinika izaten du, baita klinika arnaz klinika eta klinika digestibo. Azaletan mukosetan ikusten da exantema bat, konjuntibitisa, mukosetako alterazioak, edema periferikoak, gero arnaz sintomak izaten dira estula, arnaz aitasuna, eta klinika digestiboa, askotan gehienetan, sabeleko mina, batzutan abdomen akutu batekin konparatu daitekena eta gorakoak eta berak. Hauek izaten dira sintoma ohikoenak, baina egia da pazienteen erdiek izaten dutela alterazio hemodinamiko bat. Etortan dira shokearekin, takikardiarekin, hipotentzioarekin, edo gutxienez evoluzionatu dezakete horreto. Edo badago paziente batzuk badukate klinika neurologikoa batzutan, zefalea, meningismoa. Taula honetan laburbiltzen da pixka bat diagnostiko diferentziala zereginekin egin behar den. Oso sistema asko edo parte asko kaldetzen dituenez, diagnostikoa oso zabala da, diagnostiko diferentziala. Ezkerrean agertzen da, nola ebada konparatu daiteken miokarditisarekin, shock septikoarekin, shock toxikoarekin, Kawasaki gaixotasunarekin, baita abdomen akutu bat, eta eskuinean daude zerrendatuta diagnostiko zehatza. Azkenean, diagnostiko posible asko izan behar ditugu buruan, eta hala ere pediatrian diagnostiko diferentziala askotan Kawasaki eta Kawasaki gaixotasunarekin eta shock toxiko gaixotasunarekin egiten da, oso klinika antzeko dutelako, hauek ere superantigeno bidez sortutako edo sortutako kuadroak dira, eta orduan klinika oso antzeko izan daiteke. Hala ere, badaude desberdintasun batzuk, adibidez, ikusten da, diagrama bakoitzean inguruan klinika guztiak berdinak dira, eta ikusten da bakoitzean zein den ohikoagoa besteekin alderatuta. Adibidez, zinpetzean klinika gastrointestinala, arnaz klinika eta bihotz klinika edo afektazioa esaten da apur bat esanguratzuena, Kawasakien adibidez azaletan mukosetako alterazioa ohikoagoa da gainontzekoetan baino, eta shock toxikoan rasa eta baita alterazio kardiakoa. Orduan ikusten duzu eurek ere oso klinika antzekoa dutela, azkenean fisiopatologia bera dutela. Behin diagnostikoa susmatzen dugunean, onartzeko edo konprobatzeko diagnostiko froga komplementariak egin behar dira. Orduan lehenengo garrantzitsuena da COVID-a diagnostikatzea. Orduan esan bezala PCR bat egin beharko da, serologia bat, dago negatibo badira, errepikatu egin daitezke. Irudi frogetan garrantzitsuena edo gomentatzen den bakarra, beti gomentatzen den bakarra ekokardiograma da. Da gainontzeko guztia, klinikaren arabera egingo dira ala ez. Eta hau atera dut 2021ko artikulu berri batetik, artikulu hau oso ondo dago laburbiltzen dituelako irudi frogetan ikusi diren edo ikusten diren aurkikuntza garrantzitsuenak. Laburbilduz, ikusi da diriketan, bai aerogeografian ikusten dela gehien bat, isuri pleurala, isuri pulmonarra eta ez dela oso ohikoa kontsolidazioak ikustea. Gero ekokardiograman ikusi daiteke baita isuri perikardikoa, ezkerreko ventrikuluaren disfuntzioa, arteria koronarien dilatazioa.
Da, ekografia abdominalean, ikusten da askotan linfadenopatiak, linfadenopatia mesenterikoak, baita esten, horme, pizka bat lodituta izatea, ileitis terminala oso ohikoa da. Eta, hauek dira, apur bat, aurkikuntza garrantzitsua. Eta gero bukatzeko diagnostikoarekin bete egingo dugu analitika bat, odola analitika bat, eta odola analitika honetan biokimika bat eskatuko dugu, eta bertan ikusiko da nola inflamazio parametroak guztiak hasita edo igotea egongo direla, da baita interleukina 6 eta interleukina bata ere, orduan hau gomendatzen da hauek eskatzea. Horrez gain, esan bezala, ehuneko 50 bihotz alterazio bat izan dezake, edo gutxienez alterazio hemodinamiko bat, eta esan bezala, ekokardiograma lehenengo momentutik egitea gomendatzen den moduan, baita gomendatzen da analitikan markatzaile kardiakoak eskatzea. Eta hauek bihotz alterazioa dagoenan, egotea egongo dira baita. Hemograman ikusten da leukositosia, neutrofiliarekin eta linfopeniarekin, eta batzutan plaketak ere jaitsita egon daitezke. Eta gero koagulazioan, ikusten da kasu gehienetan, dimerodea altua egoten dela. Orduan egoera protonbotiko bat sortzen dela. Eta, tarte teoriko honekin bukatzeko, maneilua eta tratamendua azalduko dizuet. Esan bezala, atal hau dokumento espainol de konsensotik aterata dago, hau da gaur egun gure referentea dena, eta guk honen arabera jokatzen dugu, beraz hemen utziko dizuet lagur minuta. Orduan lehenengo eta behin, larriago edo inestableago datozen paziente horien nola tratatu azalduko dizuet labur-labur, da ero tratamentu principalean zentratuko naiz, dela tratamentu immunomoduladorea, da ero bukatzeko tratamentu antitxongiko eta antiagregante. Da ero amaieran argituko dizuet tratamentu antivirala behar den ala ez. Da, dokumentu honetan algoritmo hau agertzen da, hau eta hurrengo diapositiba, bi hauek, eta esan bezala, badaude paziente batzuk inestableago datozenak, eta, hasieran egoera hori estabilizatzea behar dutena. Da, guk egiten duguna da, lehenengo eta behin, suero salino fisiologikoarekin estantzio bat, 10-20 mililitro kiliko volumenean, eta, horrekin estabilizatuko ez balitz, adrenalina, noradrenalinarekin hasiko ginateke. Eta, hurrengo drogak, eta, hurrengo pausa, baina hauek oso zehatza dira eta ez naz zentratu. Hauetan. Baina, hasierako pausoetatik oso garrantzitsua esatea berriz ere, ekokardiografia egitea hasieratik oso garrantzitsua dela, eta antibioterapia empirikoarekin hastea baita azkenean sukarrarekin datoz, inestabe, eta orduan beti izan behar dugu shock septikoa gure buruan, orduan antibioterapia empirikoarekin hasi behar gara hasieratik, deskartatu arte. Algoritmoa hemen utziko dizu eta artikuluan dago baita, eta oso zehatza denez, ez naiz gehiago sartuko hori. Da gero behin diagnostikatutan, edo, behin gure susmoa nahiko konfirmatuta daukagunean, da, zinpetaren tratamentu principalean sartuko gara, eta tratamentu moduladorea da. Da, lehenengo lerroan, proposatzen diren tratamentuak dira benabideko immunoglobulinak eta kortikoide sistemikoak. Biak erabili daitezke hasieratik, baina egia da azkenengo artikuluetan, da azkenengo biek gomendatzen dutela immunoglobulinekin haste. Immunoglobulinen dosia bada 2 gramo kiloko, eta infusio oso geldo batean pasatzen da, eta jakin baita, paziente larrietan, ezkerreko ventrikularen disfuntzioa duten paziente horietan, bagian volumen hori ez dutela ondo onartzen, da dosi hori egun bitan banatu daitekela karga gutxitzeko. Klinikarekin jarraituko balu, sukarrarekin, errepikatu daiteke immunoglobulinen dosia 26 ordu. Immunoglobulinekin beharrean kortikoidekin hasten bagara, proposatzen dena da metilprednisolona, benabideko metilprednisolona. Eta dosia berdina da kasu arin eta larrietan, 2 miligramo kilo eguneko, 12 ordura banatzen da, eta 3-5 eguneko tratamentua izaten da. Da kasu larrietan, egin daitekena da, tratamentua egun gutxiagotan emon, dosia altuagoetan pulsoetan. Da gero metilprednisolona budeekin bukatzen dugunean, jarraitu behar da prednisona oralarekin beste 2-3 astez gutxienez markatzaile inflamatorioak txikitu edo jeitzi arte edo normalizatu arte analitika.
Eta, bueno, kontua da, azkenengo 2021ko azken artikuluetan baita azpimarratzen dela denbora guztian paziente larrietan edo hasierako inestabilitate hori daukaten pazienteetan agian gomendatzen da zuzenean tratamendu biekin hastea batera, bien konbinaketarekin. Esaten dutelako, beste bigarren lerroko beste terapia batzuen erabileran den behar izena murrizten dutela, sukarraren errekurrentziaren murrizten duela honek, beste soporte hemodinamiko batzuen behar izena murrizten duela, eta ezkerreko ventrikularen disfuntzioaren proportzioaren txikitzen dela. Orduan, kasu arinetan immunoglobulina edo kortikoidekin hasi gaitezke, baina larriagoetan bien arteko kombinazioa erekin hastea gomendatzen da. Eta, nahiz eta kombinazioak erabili eta pazientea hobetzen ez da, jakin badaudela bigarren lerroko beste tratamentu immunomoduladore batzuk, anakinra, infliximab, tocilizumab. Eta, hauetara iristea oso arraroa dela, guk izan ditugun kasuetan ez dugu hauek erabiltzea behar izan. Eta, bertan dokumentuan azaltzen dituzte taula hau agertzen da, bertan azaltzen dira dosiak eta beste zehaztasun batzu, da nik hemen utziko dizuet, baina jakin oso arraroa dela puntu honetaraino irizte. Eta, bukatzeko esan bezala, azkenean egoera hau sarritan protonbotikoa izaten da, beti behar izaten dute tratamentu antitrombikoa edo antiagregante. Orduan, kursiban agertzen diren ezaugarri hauetako bat betetzen badute, enoxaparinarekin hasiko gara tratamendua, kuadroa bukatu arte, eta behin kuadroa bukatuta, tratamentu antiagregantearekin jarraituko dugu azidatik salicilikoarekin beste 6 astez gutxienez. Eta, ezaugarri hauek betetzen ez dituzten kasuetan, zuzenean tratamentu antiagregantearekin hasiko gara. Hemen esaten duen moduan, sin marcadores de inflamación en la analítica, hori, azkenean paziente guztiek izaten dituzte analitikan alterazioa, eta orduan beti jaso beharko dute tratamentua azidatik salicilikoarekin. Eta tratamentua mantentzen da, gutxienez 6 astez. Tratamentuarekin bukatzeko, esan nahi dizuet, hidroxiklorokina eta zitromikinaren erabilera ez dela gomendatzen, eta ez dagoela orain arte, inolako tratamenturik birusaren aurka, segurua dena demostratu duela, eta eragiten duena ez da. Remdesimigra dagoela onartuta bakarrik, entzailu klinikoetarako, eta ez da erabiltzen. Esan bezala, paziente asko egoera larriagoan etortzen dira, alterazio hemodinamikoarekin, askotan UCI-ra trasladatu behar izaten ditugu. Bertan estantzia 7 egunekoa, 7 egun bitartekoa izaten dago normalean, asko ventilazio mekanikoa behar izaten dute, inotropoen beharra gehienek, eta batzutan gutxi batzuk egun ere iristen dira, baina nahiz eta hasierako egoera hori batzutan oso aparatosoa edo izan, ehuneko 60 bihotz funtzioa errekuperatzen du, eta heriotza tasa oso txikia da, 1%koa, eta evoluzioa nahiko oso nahi izaten da kasu gehienetan. Hau da orain arte jakin dakigun guztia, hau da bizi izan duguna eta jakin dugun guztia. Eta orain, azalduko dizkizuet, ze kasu izan dira, guk ikusi ditugunak. Esan bezala, 5 izan dira, gogoratuko dizkizuet, bata lehenengoa pandemia hasieran, apirilean, gero bigarrena irailean, hirugarrena abenduan, eta azkenengo biak orain abuztuan eta irailean izan ditugu. Orduan, imaginatzen duzuen moduan, bakoitzean jarraitu ditugun pausua edo, izan dira apur bat momentuaren araberakoak, kasu guztiak oso ondo joan dira eta orain esantuko dizkizu. Orduan, lehenengo pazientea esan bezala 2008ko apirilean heldu zen, 12 urteko mutiko bat zen, inolako aurrekari garrantzitsurik gabekoa, eta heldu zen, kontatzen 5 eguneko sukarrarekin zeramala, eta beherakoarekin, estarreko mina, gorakoa, urgentzietara iritsi zenean, estable zegoen, guk egiten dugu triangulo de evaluación pediátrica estable zegoen, konstante guztiak estable zituen, nabarmentzen zen gauza bakarra, zen zokala mingaina pizka bat
lehor, eta exantema makulopapular da ekstremidadeetan, besoetan eta hanketan, eta gero konjuntiban, injekzion konjuntiban. Ikusten da hemen irudietan nola kondoetan, belaunetan, izterretan, hau da estentzio ere mudan asartu zen exantema hau. Orduan, horrekin momentu horretan, eske nuen susmatzen, baina analitika bat egin genion, ikusi izan PCR-a eta PCT-a altu zituela, dimerodea ere altu zutela, torax radiografia bat egin zitzaion, normala zen, hemokultiboak atera ziren, aurrera ikusi zen normala zirela baita, momentu hortan pandemia ziren genuen, PCR bat egin zitzaion, hau negatiboa zen. Orduan ingresatu genuen, gure diagnostiko diferentziala oso zabala zen, eta ingresatu zen antibioterapia empirikoarekin, zirkuliazioen altazitromikinarekin, baina 12 ordura okertu zen. Analitika gero eta okerrera gozioan, gainonteko froga guztiak normal, taka, funtzio lumbarra dena normal, eta 24 ordura horrendik okerra jarri zen, hipotentziarekin hasi zen, takikardiarekin. Eta, azkenean, saiatu ginen hemen estabilizatzen, baina, ezin izan zen, da orduan, dakizuen moduan, UCI pediatrika referentea gurutzetan dago, eta orduan pazientea bertara trasladatu genuen. Bertan, UCI-an, 6. egunera arte adrenalina eta noradrenalinarekin egon behar izan zen, intubatuta egon zen 6. egunera arte pazientea. Antibioterapia empirikoa jaso zuen hemokultiboak negatibo zirela jakin arte, eta PCR froga negatibo izan zen arren, bertan zeoko dela jakin zen serologia positibo zela, da IgM positibo zuzan. Orduan, momentu hortan, bertako medikoak hasi ziren ikertzen, aztertzen, da ikusi zen nola zegoen sindrome berri bat, lotuta koronavirusari lotuta, eta asko ikasita eta asko aztertuta, hasi ziren tratatzen metilprednisonarekin, eta momentu horretatik aurrera, pizkanaka pazientea hobetzen joan. Kardiologikoki ekokardiograma bat egin zintzaion 8. egunean, ikusi zen eskerreko ventrikula pizka bat dilatatuta zeukala, eta isuri perikardiko bat zeukala, baina ez zeukala alterazio askorik bihotzean, eta gero antikoagulazioa ere jaso zuen. Hauek izan ziren bere parametroen evoluzioa, ikusten da nola batean hobetzen hasten da, guztiz hobetu arte. Pazientea gure ospitalera bueltatu zen, bertan jarraitu zuen tratamentuarekin gero, eta hurrengo kontrol guztiak normalak izan dira, eta gaur egun ez dauka, evoluzioa oso ona izan da, eta ez dauka inolako ondoriorik. Bigarren pazientea irailan egitu izan, 9 urteko neskatila bat zen, 5 eguneko sukarra kontatzen zuen, baina honek kasu honetan PCR positibo bat zeukan, harinagoko egunekoa, antzadan sukarragatik egin zioten eta positibo eman zuen. Eta kontatzen zuen baita lepokomi izkaba. Urgentzietara iritsi zenean estable zegoen, ikusten zen bakarra tripako mina zeukala, eta lepoan mugitzerakoan mina baita. Orduan analitika bat egin genion, ikusten PCR-a, PCT-a altu, dimerode baita altu, torax radiografia normala izan zen, hemokultiboak ere, gero aurrerago ikusi ziren normalak zirela, esan bezala PCR positibo bat zeukan, eta ekografia bat egin genion abdomenekoa, eta hori normala izan zen. Orduan, ingresatu genuen, antibioterapia empirikoarekin, eta baita enoxaparinarekin, dimerode hori dela eta protonbotiko hori dela. Baina 8. ordura okertu zen. Oligoanuriarekin hasi zen, hipotentzioarekin, eta aurreko pazientean moduan, trasladatu egin genuen. Paziente honek baita, droga basaktiba jaso zituen, ikusi izan giltzurrun gutxi egitasun batekin hasi zala. Horrez gain, oxigenoterapia jaso barri izan zuen, radiografia patologiko bat ikusi izan baita, isuri pleuralarekin, diuretikoekin hobetu izana. Gero jarraitzen zen ikusten, atelektasia bat, pizkanako hobera joan zen. Gero, antibioterapia empirikoarekin jarraitu izan, da ikusi izan baita PCR positiboaz gain, serologia ere positiboa izan zela, eta hasi zen kortikoide tratamentuarekin. Kasu honetan dexametasunarekin tratatu zuten, eta tratamentuarekin hasita zuzenean hobetzen hasi zen.
Bueno, ume honetan ikusi zen ingresoan bihotz funtzioa guztiz normala zela, baina alta momentuan bai bazukala isuri perikardikoa eta gutxi egitasun mitrala baita. Jaso zuen baita antikoagulazioa eta transfusio bat baita anemiarekin egon zelako. Paziente honen evoluzioa ikusten oso moduen parametroetan oso ona izan zen. Gero gure ospitalera bueltatu zen berriro, tratamenduarekin jarraitu zuen, altan joan zen, eta hurrengo kontrol guztiak normalak izan dira, umeak ez dauka inolako ondoriorik, eta horregun oso ondo da. Orduan kasu hau ere oso ondo joan da. Hirugarren kasua, abenduan iritsi zen, 2008ko abenduan, 8 urteko mutil bat iritsi zen urgentzietara, aurrekari garrantzitsurik gabekoa, eta, kontatzen zuen, duela 48 ordutik, sukarra, sabeleko mina batez ere eskuineko fosa iliakan, eta gorako. Paziente honek bai kontatzen zuen egia da duela hilabete COVID infekzioa pasatu zuela, bera asintomatiko izan zela guztiz, baina zuzeneko kontaktu bati esker froga egin ziotela eta hori positibo eman zuela. Urgentzietara iritsi zenean, estable zegoen, guztiz normal, baina esplorazioan ikusi zen bazukala defentsa eskuineko fosa iliakan okitzerako. Analitika egin genion, ikusi zen PCR altu zurkala, gernoa eta toraxiko radiografia normalak izan ziren, antigeno bat egin genion negatibo izan zena, hemokultiboak atera ziren, aurrera ikusi zen baita negatiboak zirela, momentu horretan ekografia bat egin zen, eta hor bertan ikusi zen, ez egoela apendicitis susmori, baina bai ikusten zen ileitis terminal bat. Ingresatu zen gure ospitalean, eta, ikusi zen bertan, 24-48 ordu okertu egin zela, analitika okerrera joan zen, eta horrez gain, azaleko erupzio bat azaldu zitzaion. Hauek dira irudiak, ikusten da nola besoan, oinan, bizkarrean, aurpegian, erupzio bolan inespezifiko bat. Eta, 2 ordura, gero gehiago okertu zen, takan ikusi zen ja ileokolitiza zeukala, esplenomegalia, COVID froga errepikatu zitzaion kasu honetan PCR-a eta momentu honetan positibo eman zuen. Antibioterapia empirikoarekin egon zen, esan hobeten, da azkenean 72 ordura, pizkanaka gero eta gehiago okertzen hasi zen, hipotentzioarekin, takikardiarekin, eta kasu honetan analitikan baita markataile kardiakoak asko okertu ziren, batez ere BNP-a, eta azkenean UCI-ra trasladatzea erabaki genuen. UCI-an bertan baita adrenalina eta noradrenalina jaso zituen, oxigenoterapia behar izan zuen, antibiotiko empirikoarekin egon zen, ikusi zen PCR positiboaz gain, IgM positiboak ere bazituela koronavirusarekin. Hasi zen tratamentuarekin, zinpetzaren aurkako tratamentuarekin, kasu honetan kombinaketa bat egin zen, metilprednisolonarekin eta immunoglobulinekin, eta tratamentuarekin hasi zen momentuan hasi zen hobetzen. Ekokardiograma momentu oro normala izan zen, baina egia da analitikan ume honetan entzima kardiakoak altu egon zirela, eta altarako momentuan normalizatu zirela. Heparina eta azido desalizilikoa jaso zituen. Evoluzioen baita, parametro inflamatoriak ikusten da hobetu egin zirela, gero gure ospitalera bueltatu zen berriro pazientea, gero tratamentu oralarekin joan zaretzera, da kontrol guztiak normalak izan ziren. Tratamentu oralarekin, urrengo ekografia abdominala normala izan zen, analitikak normalak izan ziren, baina egia da, kortikoterapiarekin bukatu eta 24 ordura, errekaira antzeko bat izan zuela. Izan berriro sukarrarekin, takikardiarekin, analitika bat errepikatu genion eta beriz parametro inflamatorioak altu zituen, eta ekografia bat egin zitzaion bat tripakominarekin hasi zelako berriz, da berriz ikusi zen ileitiza eta esplenomegalia. Orduan, berriz ingresatu zen, hasi ginen tratamentu antibioterapia empirikoarekin eta aldi berean zinpetzaren tratamentuarekin, kasu horretan metilprednisolona,
eta jarraian hasi zen berriz hobetzen. Kontrola, ingrosatuta mantendu genuen hobetu arte, eta gero oso kontrol estriktuak egin dizkiogu oso jarraian, analitika ugarirekin eta froga ugarirekin, eta pazientea oso ondo joan da. Lau aste sartu du ahoko tratamentua kortikoidekin, eta bukatuta gero ere oso ondo joan da, eta evoluzioa izan da. Oso ondo, eta ez da berriz, ez da beste errekaidarik izan. Eta, ja, 25. kasuak labur kontatuko ditu, ze orain duela gutxi izan dira. Kasu hauekin erakutzen nahi dizuena da, nola izan da apur gure evoluzioa. Paziente biak oso antzekoak izan dira, bata 8 urteko, besta 9 urteko, eta kontatzen zuten sukarra eta tripa kombina. Bai, egia da, bigarren kasuak adibidez, zuzeneko kontaktu bat kontatzen zuela koronavirusaren zuzeneko kontaktu bat, baina, berarik PCR eta antigeno egin zizkiotela eta negatiboa izan zirela biak. Naiz ikasi duguna da, horrelako kuadroetako pazienteekin zinpetza buruan izaten, gure diagnostiko diferentzialaren barruan izaten, hasiera batetik susmaten, horrela lortu dugu identifikazio oso goiztiarra egiten, tratamentua susmatu edo konfirmatu ditugun kasu horietan tratamentua ahalik eta azkarren jartzen, baita kasu larriagoetan tratamentu kombinatuarekin hasten. Eta, adibidez, bigarren kasuan, jarraipena egin zen gure hospitalizazio plantan dauzkagun logela batzutan, ala cuidados intermediosekoa, monitorizazio momentu oroko monitorizazioarekin, eta adibidez, azkenengo kasu hau ez da trasladatu behar izan UCI-ra, eta maneilua osorik egin dugu hemen ospitalean. Horrek ikusten da, gure evoluzioa zein izan da. Batez ere garrantzitsuena da, hori hasiera batetik gure buruan daukagula, gure diagnostiko diferentzialaren barruan, eta tratamentua azkar jartzen ikasi dugu. Eta, kasu bi hauetan ere, evoluzioa oso ona izan da, eta biak daude oso. Eta hori, txaletzekoa dela gure evoluzio hori. Bukatzeko, orkestunarekin bukatzeko, nire ustez garrantzitsuenak diren ondorioak azpimarratu nahi dizkizue, eta alde batetik sindrome hau birusari lotuta dagoela, eta beraz oso garrantzitsua dela birusaren evidentzia konfirmatzea, bai laborategi frogen bidez, edo eta esan bezala, froga horiek negatibo badira. Oso garrantzitsua, onartu daitekela baita kontaktu zuzen bat kontatzen badute, buruan izan behar dugula eta diagnostikoa onartu daitekela. Asko bihotzeeko kalteak izaten dituztela, eta orduan beraz, analitikan bihotzentzimak eskatu behar direla beti, eta baita ekokardiografia bat egin, ahalik eta azkarren. Diagnostiko diferentziala zabala izaten jarraitzen duela, eta garrantzitsuena agian da shock septikoa eta beraz antibioterapikoa empirikoa jarri behar dela hasieratik, hori deskartatu arte. Eta, gero bukatzeko, susmoa konfirmatzen dugunean, tratamendu onarekin hasi behar garela, immunoglobulinekin edo kortikoidekin, hobeto dela immunoglobulinekin hastea, eta, larriak direla susmatzen dugun kasuetan, biekin zuzenean. Da jakin, gero badaudela funtzionatzen ez badu, tratamendu gehiago, baina, gure kasuetan ez dela beharrezko izan. Hau da erabili dugun bibliografia, esandako dokumentua 10. da, dokumento de consenso, hau, señalatu, baina, hau 10. Baina, batez ere laburpen osoa egin dute tratamentuan, eta horrekin nahikoa dukazu. Eta hori da, eskerrik asko.